gaur Rubik liburuteko bitartekariak 7 hilabete betetzen dituzte greban, eta beste batzuetan egin dugun bezala Tabakalerako atera etorri gara, ez? Tabakalerari berriz ere osen esatera gatazka honekin amaitu beharra dagoela. Egia da azkenengo hilabete eta erdian aurrera pausuak eman direla akordio baterako bidean, baina oraindik ere akordioa ez dago, eta hori oso larria iruditzen zaigu 7 hilabeteren ostean. Espero dugu akordioa lehen baina gertuago egotea, ez, eta lankideek minda berriz esaten dute, ez, ia noiz bueltatzen garen Ubik donostiarrei eta bizitariei zabaltzera, baina egia da 7 hilabeteren ostean akordio baten beharra nabarmena dela, eta espero dugu alik eta azkarren eta hurrengo gurek daukazuen notizia izatea akordio bat daukagula.